batata eta patata ogitarteko espeziatua pipermin marmeladarekin. Bueno, pipermin marmelada jarri du, baina hau aukeran dago, egia da pikatu egiten duela. Zeia, honegi gabe, uste dut, errezeta honek pixka pikatuko duela. Pikante esaleak... Bueno, niri jengibria gustatzen jata, baina ja pikantia neurri xan. Zer, Nire pizkat bai guztokuela. Bai, ez? Bai.